Araban atzera egin dugu, EAJ PP-ri atea ireki dio, eta gutxi batzuen mesedetan, Araba galtzaile atera da, herritarrak galtzaile atera dira, eta uste dugu inoiz baino beharrezkoagoa dela EH Bilduren alternatiba. Arabako eraldaketaren aldeko indarrak gure burua berrantolatu beharra daukagu, herri alde honen lidergoa gure gaine hartzeko, eta horretarako EH Bilduk koalizio izatetik mugimendu zabal bat izatera pasa behar du, herrialde osoan zabaldu eta herrialde honetako txoko guztietara heldu beharra daukagu. Euskal Herria Bilduk gaur elkarlanerako gonbitea luzatu nahi du herrialdean, eskualdez eskualde eta arloz arlo lanean dabiltzan herritar, eragile sozial, sindikal eta politiko guztiei. Deia zabaldu nahi diegu herrialdeko gazte eta nagusiei, emakume eta gizonezkoei, betiko arabar, urruti jaiotako arabar berriei. Finean, bestelako eredu sozial justuago bat eraikitzeko, helburua konpartitzen duen orori, dei zabaltzen diogu, gaurkoan, elkarrekin, arabarentzat, agenda berri bat eraikitzera. Herritarren interesak erdian jarriko dituen agenda berria. Eta gu, politika berriari buruz hitz egiten dugunean, edo politika maiuskulaz hitz egiten dugunean, politikataz, arabar eredua jartzen dugu mahai gainean. Guretzat, arabar eredua politika eredu bada, politika egiteko eredu bada. Para nosotras y nosotros lo que se hizo en Gasteiz forma parte de la política con letras mayúsculas. Y por eso yo vengo hoy a reivindicar también el modelo a la vez de hacer política. Y quiero agradeceros a todas y a todos vosotros lo que fuisteis capaces de hacer a Miren y a todos los que estáis aquí hoy representados. ¿Por qué? Porque el modelo a la vez, a pesar de que algunos se equivocaron, no consiste en ceder a la burguesía nacional ni a la centro-derecha nacional la gestión de un ayuntamiento. Consiste en poner los intereses del país por encima de los partidos políticos. Eso sí que es política nueva. Eso sí que es política con grandes letras. Izki handiz egiten den política. Porque horrek ere formatzen du, hori ere da, gure ADN politikoan egon behar den zerbait. Horregatik, arabar eredua esportatu egin behar da. Guk herri honen interesak gure interes propiotik gaindi jarri behar ditugu.